BM supermerkatu kateak baserritarren eta tokiko produktuen aldeko ekimen berri bat aurkeztu du. Gaur horri buruz hitz egiten hasiko gara. Donostiako portaaviones eraikinaren birmoldaketak jaso duen aintzatespenaren berri emango dizuegu albistegian. Aitor Goikoetxeak Luka Koñatuarekin batera nekazaritza proiektu interesgarri bati ekin dio. Jarduera nagusia ahabiak era ekologikoan ekoiztea izango da. Euskal Artzain txakurra desagertzeko arriskuan dago. Joserra Güeñesko artzainaren eskutik ikusiko dugunez, ardi txakur hauek ezin hobeto egokituta daude artzaintzara. Kortezubiko Elorriaga auzoan Lapikote dago. Baserri monumental eta dotore honek dituen 4 hektareatan baratze lurrak dira nagusi. 2 hektarea estalpekoak dira eta beste 2 aire zabalekoak. Hemendik Ereñozarreko San Miguelen silueta ezin hobeki ikusten da. Porrua da Lapikote baserriko labore nagusietakoa eta 6.000 metro kuadroko landaketa honek horren fede ematen du. Orain urtaro aldaketa delata, laboreak berritzen ari dira, porru, tomate eta piperren ekoizpena ahalik eta gehien luzatzen saiatzen badira ere. Arkaitz piperlandareen hilaretatik igarotzen da eta gehienak biltzeko eta merkatuan jartzeko prest daudela egiaztatzen du. Horrelako ustiategiek lanpostu ugari sortzen dituzte, bai barazkiak ekoizteko alorrean, bai produktuak banatzeko alorrean. Arkaitz baratze zaintzan modu profesionalean aritzen den Lapikote baserriko 3. belaunaldia da. Gainera, belaunaldi bakoitzak beste bultzada bat eman dio ustiategiari aurrekoengandik jasotakoaren funtsa galdu gabe. 1984an gurasoek lehen berotegiak jarri zituzten eta Arkaitzek azalera handitu du bezeroei produktu gehiago eskaintzeko. Neure amuma dedikete zan, horture eta invernadero txugat eukitzen man, da neure txitxe dedikete zan, ganadure. Eukitzen man behiren bat, txarri batzuk, oioren batzuk, eta holanik. Gero amuma joate zan plazara saltzen astelenetan, Gernikeko plazara, eta gero neure ama, hasi izan, neure ama azkondu zen aitxegaz, da monteu bien invernadero bat, 84. urtien, da hortxe hasi zin, dediketan profesional hauen. Baina invernadero nahiko gisa dekoguz, kultibo gisa ukitzeko, da bariade asko ukitzeko, supermerkatu dara eruteko, plazatara, eskolatara bai hasi gara eruten, eta gero fruterizek eta dendatara eruteko. Arkaitzek txikitatik daki baratze bat zer den, betidanik gustatu zaio. Horregatik, Derioko nekazaritza eskolara jo zuen. Prestakuntza ezinbestekoa da lehen sektorean. Arkaitzek Derioko prestakuntza eta bere aita Txominen eskarmentua uztartu ditu. Ez zara biherrien hemen, da printzipio batzuk badakizuz, base batzuk, da gero konturetute zara zure itxek, enjoela, bizi guztizen biher forma batera, eta zuk horrik ez beste forma batzuk begauzela, diferentiek, betiko gauza tradizionalak, eta gero gauza barriz, bai. Ni, por ejemplo, ni haitxek ezman jakin, nik ezin itxenin, ziginen, itxen lucha biologika ditzen dana. Eta konsistituten du, solteti akaro batzuk edo insektu batzuk, itxen dabena da, plagak dauzenak, tomatien, por ejemplo. Itxen dabena da, horrek insektu egiten dena, jan horre plagak, eta orduan itxen dabena, dekozu kontrol eta kultiboa beste insektu bat bidez, hainbeste tratamentuen eta holanik horre gauzak. Neure haitxeta ama hasi ziren invernadero bategaz, 3.000 metroko invernadero bategaz, eta oin dekoguz 20.000 metro inguruko invernadero dekoguz. 20.000 metro, da hortu epe bai beste 20.000 metro. Produktu estrella hemen ditzen dena da tomatie, azkenien. Tomatie urte guztizen dekogu landatute, eta tomatiek ipintzen guz, lau variedade inguru. Gero saltzen den asko bai da, neguen asko saltzen gune da porrue asko landatzen gu bai. Uden kanpoan eta ero negu partien, baina invernadero barruen bai.
Eta, bueno, gero beste produktu bede hemen aprezizio asko ekona da, Gernikako piperra. Ibarrako piperra bebai, letxuga erroble, asie, aselgak, ajos tiernos, espinakak, eukitzen guz, más o menos, urte guztien zier, hogei produktu diferente. Bezero berrien artean, BM supermerkatuak dago. Kateak tokiko eta kalitatezko produktuak behar ditu, eta Lapikotek hori dena eskaintzen dio Zornotza, Gernika, Galdakao, Bermeo eta Durangoko 9 dendatan. Ekoizlearen eta saltoki katearen artean harreman zuzena eta konfiantzazkoa dago. Horrek mesede egiten die bi aldeei noski, baita kontsumitzailei ere. Inés Mendez, BM-koa, Lapikote baserrian izan da bisitan. Bueno, BM-gaz lanien aztie da, azkenen, guretzako, suerte handi bet, ez da, azkenen eurek baloreten dabe gure produktue, eta egotie kliente batzuk baloreten dabe zuen produktu oso importantia da, azkenien ezin zara egon kompetituten kanpoko jentiegaz, Marruekosegaz ezin zu kompetitu orden. Bertoko jentiek baloretan badauen produktu lokala da erosten bazkun, honek alko duzu horreantza. Eta ez pagaren neuko lanik supermerkauek edo jentie baloretan dagoena produktu lokala, bizerko gunean inok ez da jarriko, ez da dedikeko honetara, da azkenin ez da hongo bertoko produktu horik eta produktu guztizik ekarko da kanpotik. En cambio, erosten ba produktu lokala, garanti bat beteko zu, horrek baserri txarra segiduko da dela hortxe. Lapikote bizitatu ondoren, Gernikako BM batean elkartu dira. Tokiko produktuen eremu zabalean, Lapikotek bere espazio propioa du. Bere produktuak etiketatuta daudenez, kontsumitzaileek aukeratu ditzakete. Inesek azaldu digunez, akordioa BM-ek tokiko produktuen alde egindako apustu garbiaren emaitza da eta erreferentzia izan daiteke beste eremu batzuetan. Lapikote baserriak egiten duna da, ekarri goizean goiz produktua honea, horrela gure bezeroek daukate oso produktu freskoa, garaikoa eta gainera oso kalidade handikoa. Adibidez, letxuga hau gaur bertan moztu dute lurretik eta badago dendan zerbitzu horni esker, zuzenean ekartzen dute baserritik dendara. Lan modelo hau daramaguia urteak egiten eta Euskadi osoan zehar daukagu sare bat, eta ekartzen dute garaiko produktuak eta bertako produktuak, freskoak eta oso kalidade hondekoa. Bi aldeek bien beharretara eta aukeretara egokitzen jarraitzen dute urtebeteko akordioaren ondoren kontsumitzaileei zerbitzu hobea emateko. Balantzea oso positiboa da. Lapikote baserriarekin hasi ginen denda gutxirekin, azkenean bai beregintzako eta guretzako badago prozesu bata besteari egokitzeko eta hasten geha denda gutxikin, hasi ginen 4-5 dendekin eta ia beraiek rutina eta dinamika hartu zutenean eskaini genien denda gehiagotara saltzeko eta horrela egin genuen. Asmoa da, denda oraindikan gehiagora eramatea produktua, gure valorazio oso positiboa da, beraiek ere pozik daude eta harremana erresa eta polita da egia esan. Lapikotek eta BM-ek tokiko produktu jasangarriak eta kalitatezkoak hurbiltzen dizkiete kontsumitzaileei. Aurkeztu dizuegun ereduak elikadura osasungarria sustatu eta gure herrialdeko nekazaritza sektorearen alde egiten du. Euskadiko kirolportuak sozietate publikoak, Donostiako portaaviones eraikina birmoldatu zuen 2019 urtean, eta Docomomo plaka jaso berri du. Docomomo mugimendu modernoaren arkitektura eta hirigintza dokumentatzeko eta kontserbatzeko fundazioa da. Jatorrizko eraikina Luis Tolosak diseinatu zuen 1953 urtean, eta gaur egun erreferentziazko gune bihurtu da Donostiako porturako. Bere erabilera balioanitzak, arrantza eta itsas jarduera eta itsasoko produktuak sustatzen ditu.
Birmoldaketa jatorrizko egiturarekiko errespetutik abiatu da. Donostiako portuko arrantza jarduerari babesa eman baitio azken 80 urteotan. Aitor Goikoetxeak eta bere koinatu Lukak Aitorren aitaren laguntzaz nekazaritzako ustiategi bat jarri dute martxan Aia aldean, Santio Erreka auzoko Bahorra baserrian. Gain batean kokatuta, auzotik ikusten diren bistak zoragarriak dira. Larreak eta basoak nahasten dira eta haien artean baserri bakan batzuk ikus daitezke. 28 hektarea dira guztira eta horietatik 20 lantzen dituzte oraingoz. Gainera, baserria berrera ikitzen ari dira, baserri turismo bat egokitu nahi duteta. Ustiategi mistoa da, nekazaritzakoa eta abeltzaintzakoa, eta hastapenetan dago oraindik. Ardiak, auntzak eta astoak badituzte. Enkarterriko 32 asto, 32 sasiardi eta 16 auntza azpigorri gobernatzen dituzte gaur egun. Hirurak arraza autoktonoak dira, oso landatarrak izateagatik eta ingurunera primeran egokitzeagatik nabarmentzen dira. Horregatik ez dira inoiz zukuluetan sartzen. Estalpe batzuk besterek ez dituzte nahi dutenean sartu eta irteteko. Baserriko jarduera nagusia hartuko duen lur saila prestatzen hasi dira. Ahabi saila alegia. Hemen, hektarea batean, 3 ahabi mota landatuko dituzte hilabete barru edo. Gure ekintza da egitea ahabien landaketa bat, ekologikoan, eta hortaz aparte, azkagu animali batzuk, direla auntza azpigorriak, ardisasi ardiak eta enkarta herrietako astoak, erabiltzen ditugu batik bat terreno guzti hauek garbi mantentzeko eta baita ere haragitarako saltzen ditugu. Produktu guzti hauek egingo ditugu ekologikoan, baserria berritzen ari gera egiteko alojamendu turistiko bat, eta gure helburua da pertsona hori, bezeroei eskaini esperientzia bat, bai bertako esplotazio bat nola funtzionatzen duen erakusteko eta beraiek ere parte hartzeko horrelako baserriko lanetan. Lurrak garbitzeko denbora asko behar da. Auntzek asko laguntzen diete garbiketa hori egiten. Azkenean terreno guztia aurkitu genuen pixat erdi abandonatua, erdi utzita, eta gure nahia, gure helburua da terreno guzti hauek pixanaka errekuperatzea lehengo egoerara. Bai sasiak despozatzen, baita ere auntzek kriston lana egiten ari dira sasiak txukuntzen, eta baita ere azkenean astoekin eta erdiekin, azkenean animali bakoitzak bere likagai mota dauka eta hiruen artean pixanaka ari da errekuperatzen. Ustiategia erabat ekologiko bihurtze prozesuan da. Ekolurra arduratzen da lursailen bilakaera gainbegiratzeaz. Konbikzioz ari dira, nekazaritza horrela ulertzen dutelako. Eskaini nahi ditugun produktu guztiak ekologikoan, pixat gure mentalitatetik, ez? Azkenean gure egunerokotasun elikagaian, denak saiatzen gira ekologikoko gauzak erosten, bai kilometro inguruko jendeari ere. Guzti hau denbora darama, animaliak ekologikoan saltzeko, terreno guztia pasa behar dira ekologikora eta transformazio hori pixat luzea egiten da, ez? 2 pare bat urteko transformazioa da. Ja urtebete dara magu eta azkenean enekeko asoziaziotik ari zaizkigu pixat aholkatzen ze bide jarraitu eta azkenean bisita ezberdinak egiten dituzte, orain torri behar dira berriz ere zerturatzeko dena ondo dijoala. Terrenoa gaur egun subsolatu dugu, markatu dugu zeintzuk izango diren neurri guztiak, eta horren falta zaiguna da ongarri organikoa botatzea, behin hori botata dena fin jarri lur guztia, eta behin dena gonterakoan falta zaiguna da kabaioiak egitea. Behin hori ukita,
ureztatzeko sistema guztia jarri behar dugu, instalatu behar dugu, eta hori behin eukita, azaro amaierarako, abendu hasierarako, jaritxiko zaizkigu 2600-2800 landare landatzeko. Ez dira hiru arraza autoktonorik emankorrenak, baina ez dute aparteko arretarik behar eta kalitate ona ematen dute. Gainera, gure baserrietan mende luzeetan bete duten zeregina balioetsi eta haiek zaindu eta suspertzeko lan egin nahi dute. Azkenean erabaki dugu Euskal Herriko arraza autoktonoak ustiatzea, azkenean gure mentalitatearen barruan dagolako. Bai gauza ekologikoan egitea eta bai inguruko galtzorian dauden arrazak ustiatzea eta esplotatzea. Azkenean egin duguna da alik eta gauzak jasangarrien egitea, eta pixat hortik datoz. Azkenean egia da beste kanpotikan beste arraza batzuk sartu dituztela produkzio handiagoa daukatenek, baina gustuko dugu eta erakutsi nahi dugu bai arraza hauek oraindik ere errentagarriak izan daitezkeela. Ahabiak naturalean merkaturatuko dira eta neurri txikiago batean baita eraldatuta ere. Ardien eta ahuntzen haragia inguruko harategietara joango da, zigilu ekologikoarekin eta 0 kilometroa lehenetsiz. Ideia printzipala da, abi guztiak freskoan saltzea, kilometro zeroan, hau da inguruko herrietan saltzea, bai otarren sistema berdinarekin edo inguruko supermerkatu ekologikoetan, ez? Animaliak ideia berdina daukagu, ez? Anima saltzeko, bai inguruko harategietan edo bai inguruko restauranteetan, eskaini produktu bat animali raza hauek ekologikoan eta azkenean kilometro zeroan, ez? Aitorrek eta Lukak denbora gutxi daramate sektorean, baina orain arte esperientzia oso positiboa izan da. Gazteneken eta lurgintzaren babesa ere badute. Gure proiektua da hasieratik bukaerara, ez? Eta gure nahiera egiten ari dugu lan guzti hauek. Baita ere, hau posible da, azkenean, Eusko Jaurlaritzatik erraminta ezberdinak prestatu ditugulako gu bezalako jendearentzako, ez? Azkenean lehenengo ofizina agrariatik pasa ginen, bertan oso ondo esplikatu ziguten ze bide dazkagun olako esplotazio bat egiteko, eta hortikan sartu nintzen gaztenekeko proiektu guztian. Nekazarit munduan sartu nahi dutenentzako proiektu bat, bai diru laguntza jasotzen dituzu eta baita ere netzako garrantzitsuna da, tutore bat jartzen dizutela denbora proiektu guztia monitorizatzeko pertsona bat, ez? Lukak eta Aitorrek bultzatuta, Pahorra baserria izerdi berria da euskal nekazaritzarako. Lehen sektorea aberasten eta gaztetzen duten ideia eta formatu berriak lagun, ilusioa eta lana bermatuta daude proiektu interesgarri honetan. Derecha, quieta ahí. Quieta. Quieta. Derecha. Vale. Joserra artzaina da eta 110 ardi latx eta Sahanen arrazako 170 ahuntz gobernatzen ditu. Ahuntz gaztak eta Idiazabal gazta egiteko merkaturatzen du esnea. Etxaldea, Gueñesko, Goikuria auzoan dago eta eguneroko zereginetan txakur leial eta eraginkorrak ditu lankide, Euskal Artzain arrazako txakurrak. Artzain txakurrarekiko sentitzen duen miresmenak bultzatuta, ardi txakurren trebetasun lehiaketa batean hartu zuen parte duela 23 urte. Bere txakur batzuek arrakasta izan duten nazioarteko lehiaketetan. Txakurrak trebatzeko egokitutako zelai batean, Joserrak sandi eta as aurkeztu dizkigu.
Ar bat daukat, az, eskuinekoa, 3 urte ditu eta gorbeia barietatekoa da. Eta hori izan da, 6 urteko eme bat, hori ere gorbeia. Euskal Artzain txakurrak 2 barietate ditu, iletsua eta gorbeia. Desagertzeko arriskuan dauden arraza gisa katalogatuta biak. Las dos están en peligro de extinción. Biak daude desagertzeko arriskuan, oso gutxi geratzen baitira. Gainera ez dago erroldarik, eta zenbat hil diren ere ez dakigu. Iletsuaren kasuan are okerragoa da, artzaintzatik desagertu baita. Gaur egun maskota modura edukitzen dute etxeetan, baina artzaintzatik desagertu da. Prácticamente inexistente. Ardiak gaizki tratatu gabe txakurrek nola egiten duten lan azaldu digu Joserrak. Artaldea bildu, gerturatu, gidatu eta lehiaketa batera joaten bazara artegian sartu. Beraz, ezker eskuina zer den ondo jakin behar dute. Ardiak gidatzen jakin behar dute. Artaldearen gainetik salto egiten irakatsi diet. Batzuetan ardiak jesten ditudanean, elkarren ondoan estu jartzen dira eta txakurratzetik koska ari bada, aurrean daudenak enteratu ere ez dira egiten. Beraz, artaldearen gainetik jauzarazten ditut eta horrela artaldea mugitu dezakegu ardiak kaltetu gabe. Desagertzeko arriskuan daudenez, ez da erraza txakur hauek gurutzatzea odolkidetasun arazorik sortu gabe. Artzainek lehentasuna ematen diote ardi txakurraren senari, edertasunari baino gehiago. Nik txakur polit bat nahi dut, baina funtzionala izan behar du. Beraz, laneko txakur bat behar dut. Eta txakur polit batekin gurutzatzeko aukera izan ezkero, hainbat hobe. Kaleko jendeak txakur polit bat nahi du. Baina niretzat hori hankasartze bata. Eta arrazaren endekapena ekar dezake horrek. Laneko txakur batekin oso txakur politak lor ditzaket. Bizpahiru aldiz behar bezala gurutzatzen baditut. Baina lanerako ona ez bada 10 aldiz gurutzatuta ere berdin dio. Zena ezpaita gaurtik biharko ateratzen. Beraz gauzak ondo egin badaitezke eta bi ezaugarriak lortu, zergatik lortu bakar bat. Sandiri deituko diot, handago, ardien ondoan eserita eta artaldea ekartzeko esango diot, ohiko aginduak emanez. Ezker eskuin, geldi, etzan, ea lortzen dugun ardia korralean sartzea. Gero atzetik joateko aginduko diot, jauzi batez barruan sartu eta berriro atera ditzan. Sandi, ekarritzak, poliki. Sandi, ator eskuinera. Eskuinera. Ator. Geldi hor. Geldi. Segi eskuinera. Geldi hor. Geldi. Geldi. Eskuinetik. Osondo. Bai, ordu askotxo sartu behar dira. Hartaldea mugitzea ez da zailena, hori zenez egiten dute da. Zailagoa da ordea aginduei kasu egitea eta ez okertzea. Eskuinera ezkerrera, haiek txikitatik daukate ardiekin ibiltzeko sena. Baina iraketsi egin behar zaie, gauzak zakar egin ez ditzaten. Akatsak zuzentzea da kontua. Ez dute koske egin behar, agindu guztiak bete behar dituzte, batez ere lehiaketetan. Ez du balio esateak 1,5 metro baino ez da pasatu. Leku zehatzetik joan behar dute. Aginduari huts egin ezkero, akabo. Euskal Artzain txakurrak dohain asko ditu. Lanerako gaitasuna, jabearekiko leialtasuna eta temperatura aldaketetara egokitzeko ahalmena besteak beste. Bueno, yo lo que más me gusta de ellos es que es un perro que... Lanerako prest egoteaz gain, jabearekin lotura oso estua dute. Eta gehien gustatzen zaidana hori da. Kemen handiko txakurrak dira. Batez ere hartalde handiak mugitzeko orduan. Ardiei errespetu handia ematen diete. Hotza eta beroa oso ondo jasaten dute. Eta lanean nekaezinak dira. El trabajo son incansables. Artzain batentzat, esanekotasuna baino garrantzitsuagoa da txakurrak zenez jokatzea, artzainari begiratu gabe jakin dezan zer egin behar duen. Joserrak egunero eta etengabe erabiltzen ditu bere txakurrak.
Nik txakurrekin egiten dut dena. Hauntzak nik neuk zer nitzake jetzitegian, baina dena egiten dut beraiekin. Egiten didaten lanaz gain nire lagunak dira egun osoan. Haiek gabe egotea pentsa ezina da niretzat. Gainera izugarri ondo pasatzen dut lanean ikusten ditudanean, hartaldean nola ekartzen duten, txakurra 800 metrora bidaliz ardiak ekartitzan, kentzen dizuten lanaz gain, txakurra hauekiko grin handia dut. Oinarria berbera bada ere, txakurrak lanerako edo lehiaketetarako trebatzea ezberdina da. La base es la misma. Oinarria bera da. Txakurkumea denetik irakasten diozu ardiak ekartzen eta eramaten. Baina gero, egunero jardunean, aldudan guztia egiten dut. Bere esena bere obedientziaren gainetik egon dadin. Eta zer esan nahi dudan? Ni hemen baldin banago eta ardiak mugitzen badira, txakurrari ez diot agindurik eman behar. Berari atera behar zaio ardien bila joatea eta ekartzea. Edota mendira bidaltzen badut, ausarte izan behar du eta ardiak ekarri behar dizkit, nik ikusi edo entzun gabe ere. Edota ardiak errepidetik ondo gidatu behar ditu, nire aginduak behin da berriro jasotzen ibili gabe. Lehiaketa batean, ariketa jakin batzuk, denbora jakin batean egin behar dira. Eta kasu horretan, esanekotasuna senaren gainetik dago. Beste entrenamendu zelai batera abiatu gara ariketa konplexuagoak egiteko. Bidean, Asek eta Sandik ganadua gidatu dute artzainaren agindurik jaso gabe. Zelaira iritsita, Joserrak ariketa zailago bat egin du. Ardiak itxura duen artegiko alde batetik sartzea eta beste batetik ateratzea. Etorri, ezkerrera, poliki. Sandi, ezkerrera, poliki. Ezkerrera, bale. Sandi, ezkerrera. Ator eskuinera, Sandi, eskuinera. Ator eskuinera. Azkar. Derecha. Arraza berekoak dira eta modu berean trebatu dira. Halere, Sandiren eta Asen portaerak guztiz ezberdinak dira. Oso garrantzitsua da txakurrak oso goiz trebatzen hastea, baina behartu gabe. 3 edo 4 hilabete dituztenean hastea komeni da. Gorbeia barietateko euskal artzain txakurra nola identifikatu adierazi digu Joserrak. Primero la capa. Lehenik, hile geruza gorriska izan behar da. Hemen 3 txakur ditugu. 3 nahiko ondo definituta. Gorbeia txakurra tamaina erdiko txakurra da. 63 zentimetrotik gorako altuera ez du izan behar. Teorian, 5 oresta izaten ditu buruan. Begiko marra margotuxe dago. Belarri eroriak izaten ditu, tente izan ordez, baina beti ez. Ezin dute orban zuririk izan, ezanketan ez bularrean. Eta buruak, hankek eta izatxak neurri jakinak dituzte. Artzaina izateaz gain, Joserrak txakurrak trebatzeko eskola bat dauka. Goiko txakur. Tengo básicamente 3 tipos de alumnos. 3 ikasle mota ditut. Batzuek txakurra etxean daukate. Eta ardi txakurrak direnez, autoei, bizikletei eta abarri jasartzen diete. Txakurrei ardiketan irakatsi nahi diete hobi modura. Beste batzuek lehiaketetan hartzen dute parte eta txakurra trebatu egin nahi dute. Azkenik, nire ikasleetako batzuk hartzainak dira, eta txakurra hobeto trebatu nahi dute. Lan egin dezan oiuk aritu gabe eta makilan dantzarazi gabe, ezker eskuin aginduak bete, etzanda jarri. Beste arraza batzuk bezala, arraza hau gurea da, eta lan ona egiten digu. Ez dugu beste arraza bat ekarri behar lan bera egiteko. Gainera geurearen alde egin behar dugu, zeren guk geuk ezpadugu egiten, eta gehiago eman behar dugu ezagutzera. Ia ezagunagoa baita Euskaditik kanpo hemen baino. Kantabriako, Extremadurako, Nafarroako jende askok oso ondo baloratzen du txakurra hau. Estatuan hobekien baloratuta dagoen laneko txakurra da. Euskal Artzain txakurra Euskadiko etxe abereen katalogoaren barruan dago. Artzaintzarako oso erabilgarriak eta beharrezkoak izateaz gain, Euskal Artzain txakurra
gure abere ondare oparoaren parte da.